Klik ez, klik. Klik, a klik. Bide honetan saiatuko gara argitzen kompetentzia digitala zertarako den. Kompetentzia digitalak zerbaiterako balio behar du. Bestela, akabo. Eta gutxienez hiru gauza ezberdin lortzeko beharko izan ezta. Jakiteko, zerbait gehiago jakiteko, bizkate eduki kontzeptualekin lotzen duguna. Egiteko, izango litzateke gauza importante bat, zerbaiterako balio behar du, baina zerbait egin dezagun digitalekin. Hau da, ez helburua digitala erabiltzea. Helburua ez da kompetentzia digitala bera garatzea, baizik eta kompetentzia digitalaren bitartez beste helburu ezitzaile batzuk lortzea, ezta? Baina oso importantea da ere izatea, ezta? Zerbait izateko balio behar du. Eta horren Manuel Areak lagunduko digu laguntzen zertarako izan behar garen. La primera idea es que realmente estamos en un tiempo de encrucijada, de cambio. Los educadores, de algún modo, tenemos un cierto protagonismo, ya que somos los responsables de formar a la ciudadanía de este comienzo del siglo XXI. Gutxienez, hiru arrazoi izango ditugu irakasleok kompetenteak izateko digitalki. Lehenengo eta behin, irakasle onak izateko, gaur eguneko irakasleak, ezta? El planeta funciona como una unidad global. Profesional bezala ere, onak izan behar gara. Jakin behar dugu, zein den gure testuinguru eta nola moldatu. Eta nola ez, gure hiritarrak izan da, adibide eman behar diegu ere ikaslei, beraiek gu bezala hiritar on batzuk izan daitezela. Aktibo, partizipatibo, propositibo, eta ez daitezela gelditu kompetentzia ez izateagatik euren izakera atera. Goazen pixka bat azkertzera elementu hau. Quien no se adapte a estos nuevos tiempos corre el riesgo de desaparecer. Kompetentzi digitala zer den eta zergatik testuinguru honetan kokatu behar dugun, nik uste argien azaltzen diguna Manuela. Durante un siglo, a lo largo de la escolaridad del 20, ha sido un modelo educativo, una pedagogía, del transmitir. Alguien tiene el saber, el conocimiento, el contenido que hay que aprender. Berak oso argi esaten zigun zergatik prestatu behar garan kompetentzia digitalen eta zergatik erabili behar dugun kompetentzia digitalen. Gaurkotua egoteko aldaketa garaietan. A las personas, a los futuros ciudadanos, para que sean de algún modo competentes en lo que es la cultura líquida. ¿Entendés? Esto en definitiva, y es... Arrazoia oso errexa da. Aldaketa garaietan gaurkotuta egon behar gara, preste aldaketa horiei aurre egiten. En definitiva, y frente a la competencia que decía antes de dominar el saber en la cultura sólida, hoy hablaríamos ser competente en esta cultura líquida, cambiante y en constante transformación. Este elemento importante bat izango da pedagogia. Guk arsenal bezala gaurkotuta egon behar gara eta pedagogia ezberdinetan ongi jantzita. Ez da kasualidadea duela 100 urteko pedagogia tendentziak izatea. Ez dira Twitterreko trending topic baizik eta duela 100 urtetik ona pedagogo ezberdinek eta izen handiko pedagogoek esan dutena. Manuelek azaltzen digunea. Villayer, Freire, Freinet, fueron los que nos dijeron, como digo, hace ya casi un siglo, de que la escuela debe formar a su alumnado a partir de conceptos tan básicos que ahora tienen mucha vigencia y actualidad, como son que el alumno aprenda de sus propias experiencias. Ben, jakinda, zertarako den kompetentzia digital hori, Maite Goñik bai dudako ikastaroetan eta bai eman dituen zenbait hitzalditan, azaldu digu zeintzuk dira kompetentzia digitalaren 5 arloak edo esan ditzakegu 5 kompetentzia. En fine, esaten duna Ibsek kontatzen du nola egin duten nola iritsi dien ondorio hoietara, ez? Eta esaten du kompetentzia digitalak, hau, bueno, Manel Guzmanek egindako infografia bada, eta kontatzen du nola iritsi dien Europako mailan azterketa hori eginez, edozein herritarrok eduki beharko genukela kompetentzia 5 alorretan. Informazioa bilatu, komunikatu, sortu, nortasun digitala segurtasunez zaindu, eta 5. arazoei aurre egiteko irizpideak izatea. Horiek dira informazioa, komunikazioa, edukien sorkuntzan,
gero segurtasuna eta ba, arazoak ebaztean edo horretara. Ezinbestean irakasle eta hezitzaileoi zeregin batzuk dagozkigu, ezta? Ikasi behar dugu ere egiten pedagogi gaurkotuetan jantzita egonda. Formakuntza egokia bilatu beharko dugu. Gaur egun nola sarean edo odeian zenbait elementu ez bakarrik interesgarri, ezinbestekoak aurkitzen dugun gure profesionaltasuna garatzeko eta ezitzaile bezala gaurkotuta egoteko kontzientea izan behar gara elementu horiek antolatu behar ditugula. Amaia Arroyok oso argi azaltzen digu nia, nor bere ikasteko alorra, edo ingelesez PLE, esaten dena, Personal Learning Environment, bai zer den, ez da? Eta batez ere nola antolatu dezakegun, guk ere geure profesionaltasunik onena ateratzeko, edo geuk ere geuretik onen emateko. Irakasle bezala, profesional bezala eta hiritar bezala. Informatitzen gara, komunikatitzen gara, arazoa konpontzen ditugu, sortu, edukia sortzen dugu, eta identitatea sortu edo eraiki egiten dugu, ez? Azkenean, nik zer itzen dugu? Ba, ikasi, ikasi, eta ikasteko estrategia bat, ikasteko ikuspegi bat, ez? Eta hortara... Eta hiritar aktibo, partizipatibo izateak ez du garrantzi gutxi, ez da? Manuel Areak esango digu, nola denbora hauetan ezinbestekoa dugu garrantzituta egotea. Para formar al ciudadano que sea culto de este siglo XXI. Esta es una pregunta que, insisto, muchos... Ez bakarrik gaurkotuta, ze tresnara maten den, edo ze etxek du momentu honetan arrakasta gehiago, ze markari den saltzen. Ez. Jakin laguna da... Ez, consideran ustedes que una persona culta es aquella que recuerda mucha información y es capaz de repetirla sin equivocarse? Batez ere gure ikasleei, guk aurrean ditugun gazte horiek, 21. gizaldikoak direlako, preste egon behar gara pedagogi gaurkotu horien bidez. Ez lehen kultura trinkoa zen momentuan erantzun jakin batzuk zeudelako, baizik eta gure gazteek aurki, erantzun beharko dizkiete, guk oraindik pentsatu ez ditugun... O por el contrario, como estamos apuntando, es saber tomar decisiones adecuadas, innovadoras, para resolver situaciones. Eta ondoren zuek ere, zertarako nahi duzuen kompetentzia digitala garatzea pentsatu, eta gugatik, irakasleon gatik, eta gure ikasleen gatik, zertarako balio dezaken kompetentzia digitala pentsatuko dugu elkarrekin. Nahi baduzue, kompetentziaka hashtagarekin, Twitterren jarri zuen iritziak, baina importantena da zuen klausturetan, zuen ikastetxetan horri bueltak eman eta erabaki egoki batzuk hartzazu. Saber crear contenidos en los distintos lenguajes. Otra dimensión muy importante, insisto, vinculada con el documento que nos ofrecíamos anteriormente como un marco de referencia europeo, es lo que serían los aspectos vinculados con los valores. La dimensión afinológica. Habría una dimensión emocional con la tecnología, que significa, de algún modo, aprender a controlar de algún modo esas emociones bien negativas hacia los demás, en las redes sociales, etc. Clic es clic. Clic a clic.